Ni Raiz Alaba naiz, marrazkilari eta ilustratzailea. Niretzako oso berezia izan zen Francesc Estradarekin egin nuen tailer bat, orain dela urte asko Bartzelonan, komikiarekin zerikusia zuena, eta tailer hori asko gogoratzen dut eta esan zizkigun ariketak gaur egun erabiltzen ditut nire praktikan. Orokorrean musika asko motibatzen dit eguna hasteko. Eta normalean musika ez baldin bada, kafe hartzen dudanean irratia jartzen dut. Eta irratia asko gustatzen zait ere, asko motibatzen dit. Norbaitek hasten denean, egunon ez dakiz eta musika jartzen eta hori asko gustatzen zait. Niretzako erreferente handi bat, hemen gainera Aiaraldean bizi dena da Maripuri Herrero. Maripuri da margolaria, grabatzaile oso ona eta Marijaia Panpina asmatu egin zuen emakumea.